Kaixo, gaur DBH lau mailan garatu dugu STEAM proiektua aurkeztuko dizuegu. Gure proiektuaren izena Jadomotik da, eta domotikaren ingurukoa da. Domotika etxeetako eta eraikinetako automatizazioan teknologia aplikatzea da. Hainbat sistema eta gailu modu automatikoan kontrolatzeko. Segurtasuna, erosotasuna, ongizatea eta energia aurrezpena hobetzeko. Proiektu honetan planteatu dugun erronka honakoa izan da. Nire gelako sistema eta gailu automatiko ezberdinak kontrolatzea. Horretarako nire gelaren maketa bat diseinatu eta eraiki dugu. Eta horren barruan Arduino plakaren bidez kontrolatutako sistema dometikoak garatu ditugu. Maketan segurtasuna, argiak eta aire girotua automatikoki kontrolatzen dira. Proiektuaren hasieran, etxebizitzetan energia aurreztearen garrantzia landu dugu. Adibide, errealak ikusiz eta diseinu on batek energia kontsumoa nola murrizten duen aztertuz. Horrez gain, arkitektura jasangarriari buruz ikasi dugu. Gure irakasle Oier Markosekin arkitektoa eta arlo honetan aditu dena. Oierrek gure diseinurako balorazioak eta aholkuak eman dizkigu. Erosotasun termikoa nola hobetu, espazioak nola hobetu, orientatu eta zein erabakik laguntzen duten energia kontsumoa murrizten. Hau guztia lotu dugu alde batetik arkitektura bioklimatikoarekin eta pasiboarekin, baliabide naturalak aprobetxatzen dituztenak, eta bestetik domotikarekin, modu adimentsuan kudeatzeko aukera ematen duelako. Behin kontzeptu horiek landuta, QCAD programaren bidez gure gelaren bide diseinua egin dugu. Diseinuan aurrez ikasitako guztia kontuan izan dugu. Jasangarritasuna, orientazioa eta energia eraginkortasuna. Gainera, eraikuntza irizpide jasangarriak kontuan hartzeko berde ziurtagiria ere aztertu dugu. Eta gure gelaren eraikuntzaren ziurtagiri energetikoaren simulazioa egin dugu. Etxebizitza batek izan ditzakeen balorazioak ulertzeko. Ondoren, laser ebakitzailea erabiliz pieza moztu ditugu. Eta gure gela maketa fisikoki eraiki dugu. Hurrengo pausuan, kontrol sistemak aztertu ditugu, begizta irekia eta begizta itxia, zer diren eta zertan desberditzen diren. Ikasiz, gainera sentsoreak ikusi ditugu, inguruneko informazio jasotzen dutenak, eta eragingailuak ekintza bat egiten dutenak. Hori guztia funtsezkoa izan da, sistema automatikoak nola funtzionatzen duten ulertzeko. Sistemaren oinarria Arduino plaka izan da, hau da, sistema guztien mikrokontroladorea. Plaka programatzeko S4a Scratch for Arduino erabili dugu. Programazio bisuala eta errazagoa eskaintzen duelako. Arduinoari esker, sentsoreek jasotako informazioaren arabera, eragingailuak automatikoki erantzuten dute. Azkenik, gure gelan 3 sistema domatiko garatu ditugu. Segurtasun sistema, norbait galera sartzen denean abisua ematen duena. Argiztapen sistema, iluntzen denean argiak automatikoki pizten dituena. Eta hoste sistema, temperatura 20 gradutik gorakoa denean aireztapena automatikoki aktibatzen duena. Amaitzeko, azpimarratu nahi dugu Jadomotik proiektua oso divertigarria eta aberasgarria izan dela. Domotika, jasangarritasuna, arkitektura, elektronika, programazio eta talde lana ikasi dugu modo praktikoan. Gainera, teknologia gure eguneroko bizitza hobetzeko eta ingurumena zaintzeko tresna garrantzitsua dela ulertu dugu. Proiektu honekin asko ikasi dugu eta oso esperientzia positiboa izan da.